zait, bakoitza egin gure etorkizuna aukeratzea gustatuko litzai dutela, gustatzen zaigula, eta bueno, gizarte bezala ere bai, ez? Beraz, ba, bueno, nire ustez gauza politia da, beharrezko gauza bat da, eta bueno, jenderi animatuko nioke, bosketa hortan parte hartzera, bai edo ez, edo bakitzak aske bere eritzea non bezala, baina bosketa hortan eta gure etorkizunean parte hartzera. Nik nire herrin etorkizuna erabaki nahi dualako, oizutan emango du botoa ekainak emezortzi. Gure herrin etorkizuna erabakitzeko eskubidea daukagulako, animatu bozkatzea ekainak 18 eta antxe izan dena.